aukera historiko baten aurrean gaude. Urte luzez borrokatu da. Langileen borrokak, ikastolen borrokak, edo gazteen borrokak. Leku askotatik borrokatu da gaur egun dugun egoera lortzeko. Herri zerri egin da lana. Arlo sarlo garatu da borroka. Gazteizen ere argi ikusten dugu. Aldaketa politiko eta sozialerako dinamikak eraldatu du eda, udalerria. Etaorain, Instituto Etaraere, Salto e dugu. Y hoy estamos aquí, gracias al esfuerzo de todas y cada una de las personas que no se creyeron la Gastéis en blanco y negro, la del nodo. Queremos estar a la altura de las circunstancias. Hemos trabajado pueblo a pueblo y barrio a barrio para hacer los mejores programas. ¿Y cómo sabemos que son los mejores programas? Porque están hechos entre todos y todas. Llevan la semilla de los miles que hemos participado. Porque creemos que los proyectos se trabajan desde abajo. Porque en nuestro proyecto queremos que la ciudadanía lo decida todo. Argei dugu zeinek irabazten duen EH Bilduren proiektuarekin. Erritarrak, gu, erritarrok garailea gara. Ez dugu gutxi batzuen intereserako gobernatuko. Gehiengoaren interesak defendatzen gehiengoaz. Hemen gauden emakume eta gizonak, Es gure urbille en en y Claneingo. Proyectus Sinzoa Anitza, Garatu Naidugu. Anistas Unetic, Ereiki Naidugu, Gustio Naraba y Sangodena. Así, y solo así, le quitaremos los privilegios a esa élite, a ese 1% que cree que puede dominar la política institucional. No, al PP le lanzamos un mensaje claro. Te queda menos de un mes para abandonar las principales instituciones de Araba. Te queda menos de un mes para creer que el dinero público tiene que llenar los abultados bolsillos de tus amiguetes. Te queda menos de un mes para extender tu mensaje de ruptura social y en contra del euskera. Porque lo queremos dejar claro. Nuestro compromiso es con las personas. Nuestro compromiso es con el cambio político y social. Nuestro compromiso es gobernar para el 99% de los gasteiztarras. Por eso, nuestra prioridad absoluta es desalojar al Partido Popular de las principales instituciones de Árabe. Nosotros y nosotras somos la única garantía para ello. Arridago, unea el duda. Arre, dugu, indugu la peperi, egun bat vera ere emon, bereasmo bastertzaile taustelak garatzeko. argi dugu, hilabete bat baino ez dela geratzen, herritarrok guk geuk, garaile izateko. Eta Euskal Herria Bildurekin, garaituko diren herritar guzti horiei, gombite zehatza bota nahi diegu. El 16 de maio, vamos a demostrar que la araba españolista y tradicional que algunos se empeñan en mantener, no es más que parte de un pasado, de un pasado gris que ninguno de nosotros y nosotras nos creímos es parte de un pasado que entre todos y todas hemos cambiado. Y tras celebrarlo el 24 de mayo, vamos a desalojar al PP de las instituciones. Urrengo maiatzaren amazian, guztion artean aldatu dugun araba hori irudikatuko dugu. Urrengo maiatzaren amazian, gure ekitaldi nagusia kolores beteko dugu. Bakoitza garen kolore bakar horrekin beteko dugu. Anistasunetik eraikitako proiektuak ospatuko dugu. Historia gurea da, herriek egiten dute.